Orain arte ikusitako guztiak zentzu bat du. Zentzu hori da toki batean bizi den pertsonen dentsitatea kalkulatzea. Ados, horretarako adibidea jarriko dugu. Oso horreixa gogoratu, kilometro karratutan neurtuko dugula dentsitatea. Biztanleak zati kilometro karratu. Beraz, nik hemen sortu ditut 3 herri, ez dira benetazkoak noski, eta bakoitzak, herri bakoitzak, izango du kilometro karratu bateko azalera. Gogoratu, barruan zenbat gainazal edo lur duen. Legi, buma eta beko. Eta ikusten duzuenez, bakoitzak kilometro karratu badu. Gogoratu, ez direla benetazko herriak, ni sortu ditut. Eta noski, herri hauetan, pertsonak bizi dira. Legin, 2 pertsona. Buman, 4. Eta bekon, 7 pertsona bizi dira. Argi dago beraz, bekon dentsitate handiena dagola. Zergatik? 7 pertsona kilometro karratu batean bizi direlako. Buman ordea, 4 pertsona kilometro karratu batean bizi dira, eta legin, kilometro karratu batean, 2 pertsona bizi dira bakarrik. Beraz, dentsitate gehiena duena beko da, eta gutxien duena legi da. Oraingoz, erresa, ezta?